Eusko Jaurlaritzak pasaden astean aurkeztutako Euskal Autonomia Erkidegoko 2026ko aurrekontuetarako proposamena kritikatu du astelehen honetan EH Bilduk. Jaurlaritzaren proiektua ez dela egun ditugun behar ekonomiko eta sozialei aurre egiteko gai baieztatu du Peio Otxandianok, Gasteizko Legebiltzarreko Koalizio Sobiranistako bozeramaileak. Halaber, alor batzuetan, etxebizitza eta segurtasuna kasu, hazkundea izan arren, sensibleak diren beste batzuetan murrizketak plazaratu dituztela salatu du. Bestalde, Noel Danju Ogasun Sailburuak aurrekontuak babesteko negoziazioak aurretiazko baldintzarik gabe abiatuko dituela baieztatu du eta oposizioko alderdiei, EH Bildu, Sumar eta PPri, zintzotasunez aritzeko eskaera luzatu die. Ramiro González Arabako aldun nagusiak Falange Espainola ilegalizatzeko eskaera egin du astelehen honetan. Pasaden urriaren 12an, falangistek Gasteizen deituriko mobilizazioak egitea ezinezkoa zela adierazi du agintari jeltzaleak, egun talde legala baita eta beraz adierazpen eta bilera askatasuna eduki beharko lukete bertako kideek. Legala den alderdi batek manifestatzeko eskubidea dauka, niretzat iguingarria bada ere, baieztatu du Gonzálezek. Beraz, falangeren aurka egiteko bidea ilegalizazioa dela berretsi du eta haiei erantzuteko modua indarkeria ez eta demokrazia gehiago omen da. Euskal Gehiengo Sindikalak mobilizaziorako deia luzatu du datorren azaroaren 12rako Bilbon gutxieneko soldata propioaren aldeko aldarria erakusarazteko beste behin ere. ELA, LAB, Steilas, ESK, Hiru eta Etxaldek antolaturiko protesta Eusko Jaurlaritzaren egoitzan hasiko da eta EAeko gobernu osatzen duten EAJ eta PSE alderdien egoitzetatik ere igaroko da. Manifestazioaren helburu nagusia, gutxieneko soldata propioa babesten duen herri ekimen legegilea Gasteizko Legebiltzarrean tramitera onartu eta eztabaidatu dadin eskatzea izango da zentralek jakinarazitakoaren arabera. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 3ko albistegira. Julio Ruiz de Alda frankistaren irudia eta hainbat lan islatzen dituen instalazio baten aurkako ekintza gauztatu du Gasteizen GKSek. Arabako Diputazioak jarritako erakusketa baten aurkako ekimena egin du GKSek Gasteizen. Gasteizko udalak eta Geo Araba elkarteak martxan abiatutako erakusketa batean Julio Ruiz de Alda militante faxistaren irudia jarri dute. Falangearen sortzailetako bat izanik, haren jarduera eta hainbat lan aipatzen dira erakusketan, baina haren jatorri politikoa guztiz ezabatuta. Horren ondorioz eta urriaren 12an gertatutako liskarrak kontuan hartuta, ekimen honek memoria historikoarekiko errespetu falta handia erakusten duela adierazi dute, eta fasismoaren eta espainolismoaren gora sarre egiteko asmoz plaza berean izan ziren Ruiz de Aldaren oinordekoak. Militante fascista seinalatzen duen panel bat jarri dute jatorrikoaren gainean, haren ibilbide politikoa publikoki erakusteko. Horrez gain, fasismoaren lekurik ez ustea eta fronte guztietan gorroto ideologia horri aurre egitea aldarrikatzen dute. Iruñeko Aldezarreko Merkader Eskaleko 18. zenbakiko bizilagunek Bidaurre Group enpresa jazarpen inmobiliarioa egiten ari dela salatu dute, haiek eraikinetik kanporatzeko asmoz. Datu gehiago ditu Irune Errejanok. 18. zenbakiko bizilagunek haien egoera salatu dute Etxebizitza Sindikatu Sozialistak eskainitako prentsaurrekoan. Azaldu dutenez, Bidaurre Group jabetzakoak diren pisuetan bizi dira lokairuan eta orain etxetik bota nahi dituzte bloke horretan 11 pisu turistiko egiteko. Beraz, Bidaurre enpresari etxetik kaleratu ez diezaieten eta etxebizitza horiek pisu turistiko ez bihurtzeko eskatu diote enpresari. Iruñeko Aldezarreko Merkader Eskaleko 18. zenbakiko bizilagunek Bidaurre Group enpresa jazarpen inmobiliarioa egiten ari dela salatu dute. Haiek eraikinetik kanporatzeko asmoz. Astelehen goizean egindako prentsaurrekoan azaldu dutenez, enpresak 11 apartamentu turistiko sortu nahi ditu blokean eta jada lortu ditu horretarako lizentziak. Bizilagunen arabera, operazioaren atzean Fernando Bidaurre dago. 10 enpresa baino gehiagoko sare korporatibo baren buru den enpresaria. Salatu dutenez, eraikuntza, higiezin eta turismoaren negozioetatik irabazi handiak ateratzen dituen talde baten aurrean gaude. Langile klasearen egoerari erreparatu gabe.
Auziaren muinean bizilagunek hilabete baino gehiagoz igo gailurik gabe utzi dituzten obrak eta atarian pilatutako hondakinak salatu dituzte. Eta bidaurre grupek ez dituela jabetzaren betebeharrak betetzen gaineratu dute. Zenbait etxebizitzatan hilabeteak daramate ur berorik gabe eta beste batzuk interneterako sarbidea galdu dute. Azkenik bi eskakizun egin nahi dizkiogu bidaurre grupi. Lehena, utz diezaiola gu kaleratzeko jasarpena erabiltzeari. Horrek, haren irudia zikindu besterik ez du egingo. Eta bigarrena, ez dezala aurrera egin 11 pisu hauek pisu turistiko bihurtzeko operazioarekin. Aurrera egin ez gero, erabat apartamentu turistiko osaturiko bloke bat sortuko litzateke Aldezarrean. Eta auzoan osorik pisu turistiko osaturik dagoen bloke bakarrenetako bat izango litzateke. Horrek dakartzan ondorioekin. Beste 11 etxebizitza eroriko lirateke negozio turistikoaren Atzaparretan Aldezarrean. Non dagoeneko 200 pisu turistiko baino gehiago dauden, Iruñeko pisu turistikoen erdia baino gehiago. Bizilagunek elkartasun mezua bidali diete auzokideei eta etorkizunean antolatuko dituzten ekimenetan parte hartzera deitu dituzte. Egoera hau salatzeko eta Aldezarrean bizitzea negozio bihur ez dadin eskatzeko. Gasteizen martxan jarri nahi den errefuxiatuen zentroak 200 toki izango ditu. Informazio gehiago dauka Maite de Felipek. Gasteizko Arana auzoan egin nahi duten errefuxiatuen zentroak 200 toki izango ditu. Hori izan da Espainiako gobernuak hartu duen erabakia, eta horrekin pozik agertu da Maider Etxebarria Gasteizko alkatea. Hala ere, hasiera batean iragarri zuten zentroak 350 toki izango zituela. Gasteizko Arana auzoan errefuxiatuak hartatzeko martxan jarri nahi duten zentroak 200 toki izango dituela iragarri du Espainiako gobernuak. Hiriburuko alkatea Maider Etxebarria pozik agertu da hartutako erabakiarekin. Azaldu duenez, udalak helarazitako aldarrikapenak kontuan hartu dituzte. EH Bilduk eta Sumarrek berriz alkatearen jarrera kritikatu dute. Koalizio subiranistak esandakoaren arabera, ez du ulertu PSrekin eta Sumarrekin lortutako akordioaren funtsa, eta bere kabuz negoziatzen aritzea egotzi diote. Hiru alderdiek erakundeen artean elkarrizketa bat egotea beharrezkoa dela berretsi dute, zentroa berriro formulatzeko eta migratzaileen giza eskubideak errespetatzeko. Osteguneko osoko bilkuran Alderdi Popularrak eta Voxek zentroa ez egiteko proposamenak aurkeztu behar zituzten, baina azkenean EH Bildu PSE eta Sumarren arteko zuzenketa aurkeztuko zela ikusirik Popularrek bere ekinaldia erretiratu zuten eta horren bestez ezen eztabaidarik izan. 2023an jakinarazi zuen Espainiako gobernuak Aranako errefuxiatu zentroak 350 toki izango zituela. Erabaki horrek zerrezan handia piztu zuen, izan ere zenbait erakunde eta eragilek ez dute ondo ikusten zentroaren tamaina eta batez ere bertan sustatu nahi den hartatzeko eredua. Euskal Herriko gazte feministek batera jotzea egin dute asteburuan Zaldibarren. Egungo jokaleku politikoa aintzat hartuta elkartzeko beharra zegoela azpimarratu dute. 3 egunotan zehar, mahai inguru, tailer, kontzertu eta bestelako eskaintzak egin dituzte eta horien bidez eztabaidarako eta gozamenerako espazio bat sortu dute. Urriaren 31tik azauraren 2 batera jotzea egin dute Zaldibarren Euskal Herriko gazte feministek. 3. edizioa izan da honakoa. Elizondon egintzen aurrenekoz, gero Usurbilen eta azkena Zaldibarren. 800 kide feminista baino gehiago elkartu dira lubaki feministen defentsan. Eta krisi eta erreakzioen garaiotan antolakuntza feminista indartsu dagoela azpimarratu dute. Egitarau oparoa zuten antolatuta. 3 egunotan zehar mahai inguru, tailer, kontzertu eta bestelako eskaintzak izan dituzte eta horien bidez konspiraziorako, eztabaidarako eta gozamenerako espazioa sortu dute. Ostiraleko mahai inguru zentralean iraganari begira jarri ziren, euskal feminismoaren genealogiari erreparatuz. Larunbateko mahai inguru zentralean berriz borroka feministaren potentzialtasuna zaritu eta aurrera begira jarri ziren. Gaurkotasuneko eztabaidagai feminista gehiago ere izpide izan dituzte eta isialdiaz gozatzeko aukera ere egonda. Behin batera jotzea amaituta asteburuaren balorazio positiboa egin dute. Jendetza batu da Zaldibarren 800 pertsonatik gora. Herriarekin elkarlanean aurrera eramandoke ekimena izan dela azpimarratu dute, ildo horretan oso eskertuta daude Zaldibarko herri mugimenduarekin eta oro har herritarrekin. Testu inguru honetan Zaldibarren hartutako indarrak Euskal Herriko auzo eta herriak astintzen jarraitzeko baliatuko dituztela aurreratu dute.
sistema berri bat irudikatu eta eraikitzeko borrokan jarraituko dutela, antolakuntza feministaren unea dela argudiatuz. Oro jakinari lurraren defentsa. Joan den larunbat arratsaldean, Egezibarreko udaltzaingoa gizon bat atxilotu zuen Sarrigurenen bikotekidearen alaba adingabeari sexu erasoa egitea egotzita. Ustezko erasotzailea espetxeratu egin dute astelehen honetan. Joan den larunbat arratsaldean gizon bat atxilotu zuten Sarrigurenen bikotekidearen alaba adingabeari sexu erasoa egitea egotzita. Herriko Erregebardea kaleko etxebizitza batean. Atxiloketa Egezibarreko udaltzaingoak egin zuen eta ikerketa Nafarroako foruzaingoaren esku geratu da. Atxilotuak biktimaren amarekin partekatzen zuen etxebizitzan gertatu zen. Ikerketako iturrien arabera, ustezko erasotzaileak ama etxean ez zegoela adingabea erasotu zuen. Abisua jasondoren agenteek etxean bertan atxilotu zuten gizonezkoa eta sexu erasoei aurre egiteko protokoloa aktibatu zuten. Adingabea Nafarroako Unibertsitateko ospitalera eraman zuten eta mediku arreta jaso zuen, baita psikologikoa ere. Polizia iturrien arabera, sexu indarkeriaren biktimentzako laguntza espezializatua ere aktibatu zuten. Atxilotua foruzaingoaren egoitzan egonda asteburuan eta emakumearen aurkako indarkeriaren arloko Iruñeko bigarren epaitegiaren esku utzi dute astelehen honetan, dagozkion kautelazko neurriak zehazteko. Gaubeako Horrela Ez plataformak eta Burgosko Losa Natural elkarteak mobilizazioa egin dute igande honetan Solaria enpresak egin nahi duen energia fotovoltaikoko instalazioaren aurka. Gaubeako Horrela Ez plataformak mobilizazioa egin du igande honetan Arabako Osma herrian aurreikusitako eguzki instalazioa salatzeko. Burgosko Losa Natural elkarteak deitu du protesta. Izan ere, Solaria enpresak Bilalba de Losan eta Berberanan eraiki nahi duten energia fotovoltaikoko instalazioek nekazaritza zein abeltzaintza lurrak hartuko dituzte. Hoien artean daude ere Arabako zenbait lurzoru. Plataformako kideek ohartarazi dute proiektu horretan ebakuazio linea batek Berberana eta Osma herriak zeharkatzea aurreikusten dutela. Gaineratu dute ere Solariaren helburua baimena lortu ostean Osma herrian azpiestazio elektriko bat eta goi-tentsioko linea bat eraikitzea dela, sare elektrikorako sarbidea lortzeko. Hori gauzatuko balitz, kideen arabera eskualdeko nekazari askoren amaiera ekarriko luke, eta landa ingurumenean zein inguruko ekonomian ondorio kaltegarriak izango lituzke. Testuinguru horretan erakundeen eta ordezkari politikoen erabateko babesgabetasuna salatu dute. Makroproiektu fotovoltaiko eta eolikoak eraikitzen dituzten enpresei mesede egiten dietelako, ohartarazi dutenez. Gauzak horrela borrokan tinko jarraituko dutela argi utzi dute, inposatutako egoera honen aurrean herri guztiak bat izan arte. Astelehen honetan hasi dute Nafarroako lanbide heziketako profesionalek 3 egunetako greba. Steilas, Lab, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek deituriko lanuzte honetan, lan-karga jasanezina, enpresarako praktika koordinatzeko denbora falta, errepikatzen duten ikasleen abandonua eta ordutegi eskasi larriak salatu nahi izan dituzte. Bestalde, soldata arrakalaren desagertzea, unibertsitate titulurik gabe lanbide heziketara transferitutako irakasleen egoerari irtenbidea ematea eta ikaslea aniztasunari erantzun egokia emateko peteak indartzea ere eskatu dute. Eguerdiko 12etan konsultazioa gauzatu dute Iruñean eta irakasle guztiei mobilizazioetan parte hartu eta hezkuntza publikoa defendatzeko gonbita luzatu diote. Azaroaren 15erako 8. jokoteknia antolatu dute Bilboko Euskararen Etxean Azke Fundazioak eta Gamer Hauntxiak. Xetasun gehiago Xabier Alok. Jokotekniaren 8. edizio egingo da Bilboko Euskararen Etxean azaroaren 15ean. Jardunaldi honetan, bideojokoen industriak gure hizkuntzaren aberastasunagaz bat egiten dau, eta teknologia barriak eskaintzen deusku esan baliabideak erabilitea, euskarazko bideojoko gintzak oihartzun handiagoa izatea, eta era berean komunidadea alkartzeko topaketea izatea gura geunke. Gamer Hauntxiak eta Azke Fundazioak antolatzen dute urtero Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin. Bideojoko gintzan euskaraz aritzen direnen artean arnasgunea eratu dela dio Azke Fundazioak.
Aurtengo edizioan gainera 2021, 2022 eta 2023 urteetako hitzaldiak jokotekniaren bigarren liburuan batu dituzte. Aurten bigarren ale bat argitaratuko dugu, hurrengo 3 urtetako edukiekin, eta gure asmoa da ezagutza hori edo kontakizun hori edonoren eskura jartzea, ikerkuntza eta etorkizuneko garapenaren lehengai edo oinarri izan dadin. Hori ere oso gure ustez apustu garrantzitsua da, eta bai da jokoteknia honen berezitasuna edo balio erantzia. 4 hitzaldi eta mahainguru bat eskainiko dira Euskal bideojokogintzaren esparru anitzak aztertzeko helburuarekin. Edukiziri dagokizunez, 8. jokoteknian, azken urtiotan indogo moduen Euskal Herriz izango da ardatza, etxeko 4 hizlari gonbidatu duguz, hau posteko da guretzat, azken 3-4 urtiotan Euskal Herriko hizlarize gonbidatzi lortu dugu, eta erakusteko, hori da adresgarri ederra, berton dekogun injarrana bideojokun arloan, eta hortik zenbat arlo eta zenbat esparru desberdin jorratzen dizen. Gamer gelare izango da jokoteknian etxeko txikienek bideojokoez euskaraz gozatzeko. Hitzordua beraz azaroaren 15ean Bilboko Euskararen etxean. Orain, eguneko elkarrizketarekin utziko zaituztegu. Gaurkoan, Asparru elkartearen eskutik. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, Parkinsonari buruz arituko gara hizketan. Gaixotasunaren diagnostiko prozesua, eraginak eta berau jasaten dutenentzako onuragarriak diren ekintza eta terapien inguruan arituko gara hizketan besteak beste. Eta horretarako, Asparru elkarteko 2 kide gonbidatu ditugu platora, Marien Bastegieta, bazkidea, eta Iker Tamayo, fisioterapeuta. Arratsaldeon. Mila esker etortzeagatik. Hasteko, konta iguzu pixka bat zer den Asparbi? Asparbi da 84tik daraman elkarte bat, non Parkinsona daukaten pertsonek joaten diren egunero edo astero, hainbat terapia egitera. Batez ere logopedia, gimnasia, musika, hainbat ekintza ditugu, eta bertan doaz, pixkat hobetxera edo gaixotasunari aurre egitera. Aurre egitera, hobetxera badakizu hau gaixotasun degeneratiboa dela, badakigu oneraz garela joango. Eta zerren bidugu baruize, olako elkarteak beharrezkoa dira guretzako terapiak egiteko, mantentzeko gaixotasune, baina, hori ze, einen bigu terapia guztiz psikologikoki, fizikoki, egoera honien egoteko. Aipatu duzu hori, sendatuko ez den gaixotasun bati buruz ari gara hizketan, jendeari pixkat irudia zehazteko, zertan Parkinson agian oso irudi mugatua dauka gizarteak? Azkenien da, dopaminan falta dekogu, eta hori dopamina falta zer eragiten dugu. Ez bakarrik, gehien ikusten dana eta jenti da gehizena da dardara. Dardara dekogule eta batzuk dardara gehiago gitxua, baina igual ez da sintoma ez da hain garrantzitsua, beste sintomate importantea da, gure movimentuak geldoa dira. Oinez egiterakoan ez dugu itzen normalki, kostetan jaku, ze batzu dekie eskerko partie kaltetute nireko eskerrekoa, eta beste batzuk eskumakoa. Gero desoreka bat dekogu, desekilibrio bat, eta desekilibrio deko eragin jausten gara gehiago, eta zer gehiago, esan du desoreka, koordinazio falta deko blokea betzen gara, pilo bat bai, jente asko blokea betzen da, geldituen bi gara. Bi sintoma mota dauz batak direna motoreak, koordinazio falta, indarra ere galtzen da, eta Marianek esandakoak, eta gero beste batzuk direla sintoma ez motoreak, igual jendeak gutxiago ezagutzen dituenak, adibidez lo egiterakoan zailtasunak, antxietatea eta depresioa ere oso eskura doaz, Parkinsonarekin. Parkatu kantxeu itzen gara gehiago, esan duen. Lo ez dugu itzen, ondo, arazoa dekoguz. Eta psikologikoki hori eragin handia deko. Eta hori zekizena, holan psikologikoki, hori dana, beste arlo baten sartzen gara. Bai, dana lotuta da. Bai, eta horregatik nik uste dut asoziaziora joatea dela garrantzitsua, ze
kenduta aparte onuragarria dela gorputzarentzat, nik nire ikuspuntutik ikusten dudan, oso onuragarria dela pizkat haien artean komentatzeko, niri hau hartatzen zait, niri beste gauza hau. Eta haien artean azkenean egiten dute pina edo... Familia, azkenean, ni familia deko goetxien, desietzen hau. Joaten naz, egun bi joaten garen naz ni. Talde bat gaztelena eta eguestena joaten dizelena, ni martitzena eta eguena, eta gero, dano deko gutxi gora bera terapia berdinet. Eta aparte, barikuen egoten da pilates eta martxa nordikoa. Osa, denatarikoa dago. Eta hori esan da bena familia baten, ze batxutan ez teko gogori berbetxeko eta ez da bihar, ze haitxuten gara. Hori behar dugun laguntasuna gure hartien topetan dugu, barre pilo bat etzen dugu, eta hori ni desiatzen estetik urtetan, aiegitako bertara. Diagnostikoa aipatu duzue, diagnostiko bat jasotzea erraza da, nolako izan zen zure kasuan prozesu hori? Bueno, ni daru bat urte bi asoziazioan eta ongo azten inotez 59 urte. Osea, hasi nintzen, barizo urte bi harino, baina urte bi edo 3 urte, orain 3 urte diagnostikeko naben. Azten zara, hori esan dutuna, derdaka da bateaz. Mediko ez dutxo emoten importantziri. Hori da denen komentarioa. Estresa da, Marian, hori ez da izango ezebez. Lasai hartun gauzie eta, baina egunek joan da, badakizu hori ez da bakarrik eskue, ezin jozu lorik egin, kantxeta zauz, jente izatetxu, Marian, ez duzu oinez eitzen normal. Joni alegin etxon dut, baina ezin jot, oza, dekot pisua hemen eta ezin jot. Eta, bueno, gero hortik, ja, 3. bidera joan itzen nien, ja, estresa, hori arrazoia maitxu zan, eta ja, neurologana joan itzen, zehaztu iban hori dala, eta ja, hanbetarinen joan itzen, pregunteta zerren bidan, ariketa fizikoa, joaten zara, herrire polideportibora, baina ezin jozu segidu zure ritmoa, lehengo ritmoa, bidea duzu, profesional, diferentiek, edo, zuri laguntzeko eta joan etxen asozizen jara. Eta, bueno, ni lehenengo gunetatik, jakin naben, bier nabela hori, terapiak, horre lagunek, horrek esperientziak, eta horre profesionalak, ze azkenien fizioa, hori, amendeko zu bat, ze ditzen dugu, hori ze gugaz biarrain hori desoreka landuz, blokeoak, zelan egin behar dugun blokeo baten aurrean. Azkenean da gantzea modu espezifiko baten. Nire lan adibidez hori da, hartzea talde bat, ikustea talde mailan zeintzuk diren dauzkaten trabak edo stopoak edo, eta horiei aurre egiteko klaseak emon. Aurre landuko dugu oreka. Bihar indarra, hurrengo egunean koordinazioa. Eta holan astero, lantzen apurka-apurka, eta, bueno, hobetzen edo behintzate esatxera joaten. Gaur Bai, hori mandie. Beraz, bizitzan, badaukara ginen zure bizitza aldatu da azken 3 urteetan. Bai. Bueno, nire kasuan, nire etxiendeko, nire zaintzailea alabiena, dependienti da, deko berabe gaizotasuna deko. Osa, bizin zan beste palo bat, baina azkenien, ez da izin erregalo bat, da, bezatez, berbatxar bategaz putada bat. Baina, ikasi dut, hori ze, dekotela aukera bat, dekotela beste familia bat, dekotela aukeri aurre egiteko, ni zaintzeko nire buruan, ze ni espantot zaintzen nire buruan, nik ezin jo zaindu nire alaberi, así que importantia da gure buruez, gure buru zaintzea. Eta horretarako niretzako importantia da izen da hori elkarte baten sartzea. Azkenen horrek ere gaixotasunak izan ditzaken eragin psikologikoak kudeatzeko balioatzen dizulako, ezta? Importantia da, ikustezu, pentsetan ni oso fuerten nazela, baina etxien bajonazoa dano deko perfektuak ez gara, baina esan dutena, nik bertara joatie, berbaitzie, barreitzie, fizioetxe, koro baten sartzie, musikoterapia egitea itxasogaz eta inakigaz. Bueno, nien hemen pentseko kapaz izango nintzena kantatzea, nik oso txartu kantatzen dut, es un desastre, koru baten kantatzen dugu. Nien pentseko boseok egitea eta eitzen dugu, joan ginen gimnasio batera, bai, probak,
kapasa gara gauzak itxiko, eta hori, psikologikoki, autoestima, hori importantia da, guretzako autoestima dekogu apurtxu bete bajutxu, eta holako gauza, injartu itxen gaitxu. Orduan, elkartetik terapia eta ekintza mota ezberdinak eramatezu aurrera, ez da? Aipatu dituzu batzu, pixka gehiago kontatu jendeak idea egin dezan, bai ekintzak eta bai ze terapia motak dira onuragarriak. Bai, hori, azkenan Parkinsonak arlo asko jotzen dituenez, saiatzen garena da ekintza hauekin, hoiei aurre egitea. Egiten dugu logopedia, ez dugu komentatu, baina ahotsa ere ahultzen da, listua irensterakoan ere zailtasunak eukitzen dituzte, orduan logopediarekin dana hori lantzen da. Gero fisioterapia, egiten dugu klase grupalak, egunero zeo zer ezberdina, lusaketak, indarra lantzea, koordinazioa, eta zer gehiago, gero terapia kognitiba ere, pizkat memoria lantzeko, jokuekin, kartekin, jokinek egiten die egunero zeo zer ezberdina. Gero da osaioa ere, psikologoa, hori ja banak hartzen ditu nahi duten bazkideak, eta egiten terapia psikologikoa ja bakarka. Gero, musikoterapia ere, koroarena, dela, hostia, egia esan. Eta gero, estiraletan martxa nordikoa, hori senderismoko bastoiekin, kaina motea, pilates, eta gero aurten hasi gara boxeoarekin. Eta zemuz ekintza guzti hauetan zemuzkoa da esperientzia daukezu gustukoren bat, danetan hartzen duzu parte, Marian? Ni bai, ni danetarekoa, baina azkenin hori zen nazte hoitzen dizi, musikoterapian behitzen dugu beroketa ariketak, gure tonu ebe bajatu etxen da, eta hori importantia, etxen dugu bestu baino harinago beroketak, Iñakik eta itxasok, eta gero hasten gara ja besten, baina ariketa pili bat, eta ariketan tartien sartzen dugu lenguaje kognitibo, igual etxen dugu do, eta berba bat dogaz. Venga, da altuen bizu berba. Lantzen diez, gauza pilo bat, ez pentseu musikoterapian bestu, bitxu, lenguaje kognitibo sartzen da purtsu bet, eta logopedian bai batzutan, diez terapia desberdinek, baina lantzen diez pilo bat arlo, diferente. Eta boxeoa da azkena sartu dezuten ekintza, ez da? Zer modu zemuzko akogida izan du? Ni posik nago, azkenan da eramatxat 10 urte boxeatzen, eta oso frikia naiz, orduan behin Instagramen ikusi nuen estatu batuetako gimnasio baten, joaten zirela, Parkinsona zuten pertsonek boxeatxera. Hasi nintzen hori irakurtzen artikuluak eta bar, eta sartu nintzenean lanera, hasi inora, egun batetik bestera, ia, esan genuen aterako dugu talde bat, eta ea zelan doan. Eta, purka-purka, ia urte beterako do asuntoa, eta nire txako da zoragarri. Azkenean, Marianek esan duena, inoiz ez ditu jarri eskularro batzu. Orduan, haiei ikustea, 60 urteko pertsonei jartzea, ikustea jartzen lehenengo aldiz eskularroak, ala hostia, eta egote benga, eskerra, eskuma, benga, aurrera, atxera. Ala hostia. Oso polita. Eta taldeak sortuko dira gainera, gero zuen arteko harremana ere... Bai, azken nire lagunek, Rebeka, danetan zara dauz hartunde. Politxe da, barre batzuk egin, eta hori bosean gikerrek epintzen du musika. Eta musikaren bidez, apurtzu bet, dantza egiten dugu. Guretzako, bai. Azkenan, helburua da pixkat, momentu horretan, astea daukazula Parkinsona, astea pixkat bizitza, eta egotea momentua bizitzen, eta jo que se. Astu etzen zara, eta desestresatu de, bai. Hori bat ez... Golpe batzuk etzen duzu, eta izertzen urtetan zara, eta posik. Eta hasikeran esan izan hain erreza, guretzako hori zen, nitzeko eskerra, eskuma, eskuek, hankak, albora, koordinazioa lan, ez da? Batzu jeusten ziren, baina gero batzutan errez urtetan da gero, parezetan dizenen orduek eta egunek.
Azkenan da bezala, errepikatxa, eta errepikatxa, ez dago besterik. Lehenengotan esan genuen gozeo, nun sartu zara, eta izen zen, eze. Ikusten nizkizuen aurpegiak. Lehenengo eguneak zeuden dana, ostia, zer da. Eta guante bari, lehenengo egunean, gero lortu bane ikerrek gozeoak, horrek, guantiek. Hori da. Gonbidapen hauekin, utzeko dugu gaurkoan elkarrizketa, Marian Bastegeta, Iker Tamayo, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zuri. Mila esker. Eskerrik asko. Albistegiari amaiera emateko, hona hemen Ilargiren Jaizkibel abestia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.